Kaixo, bideo sorta berri batekin hasiko gara eta bideo sorta honetan fisika kuantikoari buruz arituko gara. Fisika kuantikoa partikulen fizikarekin, fisika nuklearrarekin eta beste zenbait fisikaren alorrekin fisika modernoaren barruan sartu ditzakegu. Bale, zergatik fisika modernoa? Fisika klasikoak 19. mendearen bukaeran bere mugak topatu zituen. Ikusiko dugu nola gorputz beltzen erradiazio igorpenak edo efektu fotoelektrikoa edo igorpen zurgapen espektro atomikoek ez zutela erantzunik fisika klasikoa erabilita, bai? Gogoratu fisika badela ingurunean gertatzen diren gauzak azaltzeko zientzia bat. Eta teknologiak aurrera doala behaketak gero eta zehatzagoak edo finagoak izan daitezke. Hasierako fisikariek baziren begi-bistaz ikusten zituzten gauzak azaltzen saiatzen zirenak eta teknologia aurrera joan, adibidez Galileok bere lehenengo teleskopiak atera zituenean, hasi ziren urrunago ikusten eta claro, joan ziren gauza makroskopikoi buruz fisika bat egiten. Fisika klasikoak begi-bistaz ikusi daitezken gauzak edo makroskopikoa dan guzti hori erantzun dezake, baina materiaren eta energiaren arteko erlazioekin hasi zirenean topatzen, parazok eduki zituzten, eta fisika klasikoak ezin zuen gorputz beltzen erradiazioa azaldu, edo Hertzek egindako esperimentuetan fotoelektroiek ikusten ziren, eta ez egiten oso ondo zer gertatzen zen hor, igorpen zurrapen espektroekin gauza bera zergatik fisika klasikoa esan dezakegu jarraitasunaren fisika dela, bai? Gauza jarraiak direnean, kontinuo, bai? Eta claro, etorri zen kuantika, eta kuantika zer da? Kuantikak 1900 urtean Planckek esan zuen materiaren barruan osziladore txikiak zaudela, eta ezin zutela oszilatu nahi zuten moduan energia kantitate zehatzak zeudela, ikusiko dugu hurrengo bideo batetan, bai? Horrek esan nahi du, ja gauza ez dela jarraia, gauza kuantifikatuta dagoela, bai? Fisika kuantikoa. Einsteinek gero, Plancken ideia erabilita efektu fotoelektrikoa azaldu zuen, Bohrrek eredu atomiko bat planteatu zuen, betidanik ikusi dugun Bohrren eredu atomikoa. Orain, pizkat sakonago azalduko dugu eta fisika pizka bat egingo dugu horren inguruan. Hauek izan ziren, hiru hauei erantzun eman zietenak eta Nobel sariak irabazi zituzten, bai? 1918an, 21an, 22an, eta gero fisika edo mekanika kuantikoaren oinarria osatu zituztenak izan ziren de Broglie, Heisenberg eta Schrödinger. Hurrengo bideotan ikusiko dugu. De Brogliek esan zuen uhin korpuskulo dualtasuna dagoela, eta bere Nobel saria eraman zuen. Heisenbergek ziurgabetasun printzipioa postulatu zuen, eta bere Nobel saria eraman zuen ere bai, eta Schrödingerren ekuazioa, hain famatua den Schrödinger hori, Bohrrek ere eraman zuen bere Nobel sariak. Guzti honetan, badao zientzialarien arteko tirabirak ere bai, adibidez Einsteinek ez zuen sinisten ziurgabetasun printzipioan adibidez, bai? Joango gara, hurrengo bideoetan joango gara historia guzti hau pizkanaka azaltzen.